Moztu, ikuste bat zeke eskizio. Lankide soil izatetik zuzenari postura. Netflix zurearen antzeko historien pila dabil. Ezakit, kazetari buruz gauza asko egiten dira, eta bueno, esango nuke Estatu Batuetako zerotik hasita eta arrakasta izaten duen horietako sail asko daudela Netflixen. Lankideen jefa bilakatzea erosoa izan da? Egia esan, momentuz ez dut harremanetan aldaketa handirik somatu eta eroso sentitzen naiz nire lankideekin. Badira errata adierazgarriak, musika eta txipi, egin batean bazara hori. Musikaria ez naiz musika gustatzen zait eta etxetik datorkit musika zaletasuna, ama irakaslea izan delako. Eta musika pianoa jotzen duen, biolina ere bai, eta orain pianoakin hasi naiz berriz. Edizioaren itxierazi musika estilorekin parekatuko zenuke. Segun ze edizio itxiera dan, hola, ez dakit, azken orduko fuerte bat balin badago, Tomo Hitzen abesti batekin bukatuko dut. Zein albisterekin egiten duzu amets? Egia da albiste baten ematerakoan, seguraski zaila dela egun batetik bestera nire amets hori betetzea, baina nik amesten dut Euskal Herri euskaldun batekin. Izan daiteke inor kazetari egunean 8 orduz? Bueno, ez dakit, esango nuke ez. Saiatzen gara ordu horiek betetzen edo gutxiago betetzen, baina gutxiago edo gehiago jarraitzen dugu, ez? Denbora guztien zer egin dezakegun, zer ez, ideak bueltaka, ez? Eta ez zait iruditzen oso erreix moztu daitekenik ofizioa bizitzarekin. Ezta,